Kaixo, ongi etorria, alderantzizko proportzionaltasuneko funtzioa aztertu behar dugu. Orduan, lehenengo jakin behar dugu ze forma algebraikoa du. Horrelakoa. I berdin, K zati isa. Isa zatitzailean dago eta K konstantea da. Zenbaki bat da. Ezta? Proportzionaltasuneko konstantea. Hortarako adibide bat hartuko dugu eta hobeto ulertuko duzu. Pentsa ezagun abiadura dugula, espazioa zati denbora, ezta? Formula hau alderantzizko proportzionaltasuneko funtzioa bihurtzeko, kendu dezakegu bidea edo espazioa eta zenbaki konkretu bat jarri. Adibidez, 20. Izan daitezke 20 kilometro. Bihobiatik Donostirako lasterketa bezala. Hori baldin bada 20, egin dezakegu taula bat eta ikusi nola gelditzen den grafikoan. Orduan jarriko dugu, hemen aldagai askea, T, izango litzatekeela ordutan, adibidez, eta abiadura izango litzateke orduan kilometro orduko. Hau izan dugu dela isa eta hau I, ezta? Orduan, pentsa ezagun, bihobia egiterakoan, lasterketa hortan, pasatzen dula ordu bete. Ze abiaduran doa? 20 zati bat. Orduan dihoa, 20 kilometro orduko. Horiek oso azkarra dira, lasterketan lehenengoak iristen dira korrikalariak, ezta? Eta bat jarri behar dian, bi jartzen badugu, 2 ordu, egin badugu, 20 zati bi. Beraz, 10 kilometro orduko. Hauek, ja, azkenak dira korrika iristen lasterketa horretan, ezta? Horen, lau jarriko dut zenbaki oso ateratzeko. 10 tarri gabe. 20 zati lau, 5. Orduan, 5 kilometro orduko, zein doa? Oinez dihoan pertsona bat, ezta? Eta jartzen badut 5 ordu pasatzen dituela 20 kilometroak egiten, 20 zati 5, lau, polikiago doa. Eta jartzen badugu 10 ordu, hori oso poliki doa. 20 zati 10, 2 kilometro orduko. Eta jartzen badugu 20, kilometro bat orduko. Eta jartzen badugu 100, 0,2. Txikitzen ari da, ezta? Zer gertatzen da ordu bat baino gutxiago pasatzen bada. Adibidez, ordu erdi bat. Zer da bere abiadura? Egin beharko dugu 20 zati erdi bat, ezta? Biderketa egin behar da. 20 bider 40, orduan dihoa 40 kilometro orduko. Hori, ze izango litzateke? Behintzat, biziketan doana. Bestela, korrikalariak ezin du egin. Eta, baldin bada, orduen bat, 15 minutu, kentzen dugu hau, eta jartzen dugu lau. 80 kilometro orduko. Horrein ja, txirrundulariak ere ezin du egin. Beharko genuke, kotxe bat, edo moto bat, edo horrelako zerbait. Eta, pasaberrian, 15 minutu, pasatzen badu bakarrik minutu bat, hau da, 60, zen da bere abiadura? Horra jarriko genuke, bat 60, 1200. Orduan, hori dihoa, 1200 kilometro orduko. Ze minutu batean egiten ditu 20 kilometroak. Azken kasu honetan, hegazkin bat izan beharko litzateke. Abiadurain azkarra izateko. Eta oraindik azkarrago izateko, koete batean edo horrela. Orain, puntu hauek grafiko batean irudikatuko ditugu. Hasiko naiz batekin 20 kilometro orduko direla. Ora, batekin 20, bikin 10, laukin 5, bostekin 4, 10ekin 2, 20ekin 1, baina hori ja ez da izartzen. Orain, ordu bete baina gutxiagoak direnak. Ordu erdi bat 40, erdian 40, laurdena 80 pas egiten da. Orduan, lotu egingo ditut. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Funtzio honek I aldatza ebakiko du? Goazen ikustea. Gerta daiteke denborarik pasagabe iristea Behobiatik Donostira? Ez, denborak pixka bat pasatuko da. Naiz eta argia izan, abiadura oso handia duena, 300.000 kilometro segunduko, denbora behar du. Horren, ez da inoiz iristen ebakitzea I aldatza. Aita, geota gertuago, geota urbilago, baina ez da iristen. Eta isa ardatza ebakiko du? Ez, gero eta gertuago doa,
gero eta gertuago, baina ez du inoiz ebakiko. Zergatik, geldirik baldin badago, ez delako inoiz iritsiko Behobiatik Donostira. Hori da. Zero dagoela. Horran ez bada iristen, ez du inoiz ebakiko. Horran, ez gerturatzen ari da, ba ez dira inoiz iristen. Hori, nola editzen zaio, ardazzoiei, asintotak. Hau da, asintota bat, vertikala, eta da beste asintota, horizontala. Airidea gerturatzen, baina ez du inoiz ebakiko ardatz horizontala. Kurba mota honi hiperbola deitzen diogu. Orduan, hemen positiboak daude, gerta daiteke negatiboak ere izatea. Orduan, izango izateke hemen beste bat. Adibide honetan, zenbaki positiboak bakarrik daude, baina kaso askotan egoten dira positiboak eta negatiboak, hemen bezala. Orduan, hau izango litzateke beste funtzio bat. Hemen doa kurba bat eta hemen beste bat. Ikusten ez du bezala lehenengo kuadrantean eta hirugarren kuadrantean. Hori izaten da, proportzionaltasun konstantea positiboa denean. Lehenengoa eta hirugarrenean. Zer gertatzen da negatiboa baldin bada goikoa? Hola eta izango izatekela. Ateatzen dian bi kurbak izaten dira. Bigarren kuadrantean eta laugarrenean. Horran, hau oso importantea da, K hori, ea positiboaren edo negatiboa. Izan daitekelako horrela edo horrela. Funtzioa naiz horrela izan edo horrela izan, bi kasuetan funtzio bakoitiak dira. Zergatik lehengo urtean ikusi genuen, bideotan errepasatu dezakegu. Bi kurbak daudelako, jatorriko koordinatorekiko simetrikoak. Funtzio honen eremua zenbaki errealen multzo osoa da K 0 puntua. Hemen ez dago definitua. Joaten lako infinitora eta minus infinitora. Horrela izango izateke orduan. Eremua berdin K 0 puntua. Edo, nahi baldin bada, jarra dezakezu horrela. Minus infinitotik 0ra eta 0tik plus infinitora. Orain, beste bi kasu ikusiko ditugu hiperbolak hobeto ulertzeko. Presioa eta volumena erlazionatzen dituen funtzioa alderantzizko proportzionaltasunekoa da. Adibidez, hemen dago bere formula, izango litzateke. Presioa handitzen badugu, hau da, atmosfera gehiagorekin presionatzen badugu, volumena txikitu ingo litzateke. Presioa gutxitzen bada, volumena handitu egiten da. Eta ateako litzaiguke hiperbola bat. Hemen ere berdin gertatzen da. Azalera konstantea baldin bada, badugu ja konstantea, zer gertatzen da bere bi aldeekin. Ni badakit, isa bider I dela 1. Orduan, I bakarrik usten badut, hau gertatzen zaigu. Baita ere, hemen bezala, alderantzizko proportzionaltasuneko funtzio bat dugula. Orduan, nik alde bat bikoizten badut, adibidez, dugu 10 bider 10. 100. Nik isa handitzen badut 20ra, zer egin behar dut? Azalera berdina mantentzeko besteak txikitu zenbat, erdira, 5. 20 bider 5, 100. Horran bietan mantentzen da 100. Azken bi adibide hauekin alderantzizko proportzionaltasuneko funtzioa ondo ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur!